aner gaituzue. Gaur 2026ko martxoaren 5 da, osteguna. 3, 4, 5, 6, 7, Orain gaurko saioaren nondik norakoa azalduko ditugu. Gaurkoan eguraldiarekin hasiko gara. Gero jantokiko menua esango dizuegu. Ondoren urtebetetzeak aipatuko ditugu. Gero saioa pizka bat animatzeko gauza berezi batzuk egingo ditugu. Ondoren iragarki berezi bat aurkeztuko dugu eta bukatzeko pertsonaia eskulturaren laugarren eta azkenengo pista esango dizuegu. Oso saio polita izango da. Disfrutatu! Eta orain gaurko eguraldia aipatuko dizuegu. Ezetz asmatu gaurko eguraldia. Segurazki asmatu duzu eta gaurko eguraldia hauxe izango da. Gaur 16 graduko maksimo eta 6 graduko minimo izango dugu. Gogoratu gaur euria egingo du eta ez ahaztu aterkia. Edo guarda sola. Orain goaz jantokira Amaiarekin. Kaixo Amaia, badakizu zer daukagun gaur jantokian jateko? Bai, lehenengo platerrean garbantzuak, bigarrenean kiribil salteatuak soja eta barraskitzuekin, eta postrean izoskia. Ez, tontza da. Postrerako frutago. Honegin! Orain gaur urtebetetxeak esango dizkiezugu. Eta gaur bakarrik daukagu urtebetetxe bat. Gaur Iñigo Garziaren urtebetetxea da. Zorionak! Zorionak! Zure urtebetetxean zorionak! Eta urte askotarako zorionak! Belarritik tiratzean zorionak! Ta musu bat zuentzako zorionak! Hasiko gara. Ora, gure liburu gustoken ranking esango izkizuegu. 5. postua honi. Eta bere idazlea Ibon Martin euskalduna da. 4. postuan Fairioak trilogia eta bere idazlea Elizabeth Non da. 3. postuan Harry Potter da. Eta bere idazlea J.K. Rowling da. 2. postuan Historia Interminablea eta Historia Interminablearen idazlea Michael Ende da. Eta lehenengo postuan Gizajo baten egunkaria eta bere idazlea Jeff Kinney da. Bagoaz hurrengon atal bereziekin. Eta orain gure magietiko fantastikoekin goaz. Aurrera bideoa! Truko honekin hasiko gara. Itxaron aner baritazten duzu. Ez, hau ez da, Kim da, hau. Ikusten duzu etitare hau? Orain bi daude. Kontxo, nola egin duzu? Magia da. Hurrengo trukoa denbora badoala. Ikusten duzu txanpon hau, eta kopa hau ere ez da. Txanpona sartzen badut, ez da jauziko. Adarra jotzen ari zara, hori gezurra da. Orain beste truko bat. Kim, asmatu zein den handiagoa. Hau, ez, berdinak dira. Baina nola egin duzu hori? Begira, hauek lotuta daude eta orain separatu dira. Orain nire txanda. Itxaron, Marita pasatzen da. Bai, txanpona makiltza hauekin zeharkatuko dut. Tatxan. Bejonde izula. Eta hauek izan dira gure magiatuko guztiak. Agur! Eta orain pertsona eskultuaren jolasa. Gogoratu, gaur papera matera joango garela zuen geretara. Eta orain, 2. eta azkenengo pista esango dizkizuegu. Eta pista... Ibaibeko pertsona bat da. Errepikatuko dugu. Ernegon! Ibaibeko pertsona bat da. Irratsaioaren amaieran beti abesten dugu abesti bat. Baina baldakizue zein da bertsio originala? Hauxe da! Aurrera bideoa!
izan da gure irrati saioa. Agur!